Bai, Alberto, bigarren galdera zuretzako. Euskal Herriko lehen sektoreak badu etorkizunik sistemak elikagaien merkatuan ipintzen dizkigun joko arauak aldatu gabe, eta politikan eta merkatuetan aldaketa berriak proposatu gabe? Bueno, bertsolariri gai jartzen zaionen librea izaten da, libre abaniko ondian erantzuteko. Hau mugatu dezu zeuk. Politikak eta norabideak aldatu gabe ez du etorkizunik. Zortziko motxean esan da ez du etorkizunik niretzako. Pixka bat lehena aipatuz, hemen eztabaida batzuk eman beharra dago, nola administrazioan alderditik ala sektoren alderditik, eta noski gizartea beak, kontsumitzaile eta abar, organizata gauden hainean. Lehenago beti izan dut, organizazioa gustatzen zaidala. Organizazioa da nolabait ere gure bakarrikako mundu hortatik elkarrengana pasatuz, iritzi ezberdinak mairatuz, hor ateratzen dien, nola esango nukenik, hor ateratzen dien konklusioetara iritsi. Batzuetan hobexiok, bestatutan txarxegok, eta bestatutan ez da ateratzen, naita ere. Ze gertatzen da? Baldin da, uzten badegu, eta gu, gure gizarteak gidaritzat hartu du, txikia txikikerietan. Eta sektorei sentidue handiak ematen diotela. Baina horrek ez du ondoriorik hemen. Euskal Herri txiki izanik, gai oso eztabaidagarrietan sartzen gera gizartearekiko. Gizartea bado aurrera. Eta gu aktibo asko galdugaz goatz aurrera. Eta partxeo bat ikusten dut, bai, nola esaten da, gazten baserrietan seitzeko plangintzakin, eta hor atzera pauso izugarriak ematen ari dira. Niretzat, lurraren bioaniztasunak eta abarrak adirazi eta indartu ditugun hainean, geu ere, baserritar bezala, erabaki beharra dago, baserrik jarraitu behar duen, eta ze erata, ze moldetara jarraitu behar duen. Eta hortarako, bidelagun behar ditugu, bai komertzioa, ez gaur daukeun komertzia handi bat, harakinak uzten ari dira. Komertzio txikiek galtzen ari gira. Baserritar txikia, lanetik aparteko mistotasun hortan oain batzuek sartzen ari dira, lehen diru eduenak gehienak sartzen ari dira. Baserri erortzen ari dan, baserri txiki horrek erreleboa galdu egiten du, erreleboan ere ezin du, mistotasunean ezin du sartu, horregoera oso grabe baten sartzen ari gera aizkeneko urtetan, aurretik ikusten genduelarik besten zikon egoera bat. Orduan, zuk esan dezuna, benetan, garai batean izaten ziren, halako mai konsultiboak eta abarrak, ez dakit noraino eramango gintuzten, baina egiten ziren, amabostero, administrazioarekin, eta abar. Nik uste etor, eta gure sindikatuetan eta hitz egin behar da. Bakoitzek bere iritziak bota, hortik gero ateatzeko refundituak. Hortik erabakietara, hortik zer bultzatu, nola bultzatu behar dugu. Traktorekin kalen edo iritzikin, argumentaziokin, zer nahi dugu. Eta hortarako beharrezko dugu egituratuta egotea. Eta gure egiturak niretzat galtzen dihoatz. Ikusten ari gera, adibidez, haragiaren inguruan, ne haragie produzitzaile bat naiz, baserrin, eta hortik aparte ez deu landu haragia bera ere. Label bat atera zan eta pentsatzen gendun labelak dena zaingo digula. Babestuko gintuztela eta ez da hori hola. Label hori landu egin behar du. Nik labelan kontra ez nago, baina labelak ezin du txapel bat bota dizula eta segi. Ez, egunero erabakiak hartzen jumar da, merkatuen nola dagunaren araberan. Eta zer
label hori zer izango dan. Ate, hasten danean, hasi egiten da. Baina gero, heldutasuna iristeako hori landuz joan behar da. Eraiki egin behar dira. Eta labela bezala beste izendapen guztiak. Labela pentsatu izan dugu manta bat dala. Bota, eta honekin aterako gera. Ez. Hori gertatzen ari zaigu orain mendiekin, larreekin. Mendilarreak eta babestu, manta bota eta pentsatzen dute bionaztasuna eginda da hola, dena eginda daukagula. Ez da hola. Mendiak baserriarekiko, gure abereekiko landu egin behar dute. Hor gabiltzenakin egon, tratatu, eztabaidatu eta erabakiak izan behar dute babeszaileak, baino hor dagoen bioanistasun horren babeszaileak. Hasi, baserritarra, ganadua, lurra, mendia, larreak, uraren sistemak, gai hori ez da manta bat botata, txapel bat botata babesten. Gaur gizarteko zenbait erakunde ekologista eta abarrek pentsatzen du bezala. Ez. Landu behar da bertako aktiboekin. Orain arte, ekarri ditugu parkeak, ez dakiz zenbait 2000 natura, 1000 korriente, eta pentsatzen dugu manta bat botata hori soluzionatu dugula. Ez. Landu, eratu, eztabaidatu, administrazioa, barne, eskatu, burrukatu, horrek salbatuko du. Bestela baserik ez du ondoriorik, ondorenik, ez du ondorenik. Gizarteko salmentako sistema kapitalista, ekonomizista handi honek zanpatuko du, eta gutxikiak bai, joango gera. Baina nik adibide jarriko izut. Orain artean, zuzenean saltzen genduen haragi horrek gaurria kasi ez du zentzurik. Prezio hobeagoan kanporatzen ari gera. Egoerak, kojunturak, nola eragiten digun. Landu gabe gaudelako, organizatu gaudelako, merkatuak asko eta asko galtzen ari gera. Oizko lehenago ziren merkatuak galtzen ari gera. Merkatuak, denda txikiak, karnizeriak, profesionalak, denak galtzen ari gera. Orduan, txikitasun hori ere hartu, landu eta zer eratako kooperatibak, zer eratako langintzak egin behar ditugun gureari eusteko. Eta aurrerako nekazaritza, oinarria derri horri izan behar du. Ingurumena zaindu bai, baino autonomia. Bertakoa sortu eta txikitasun hortan elikagaiak sortu. Inoiz zure atalean esan nuen oso industri handi bat dugun herrialdea gera. Gaur behar bada belarriak tentegu ditu industriak ere, munduan gertatzen ari diren gauzakin, baina industri horrek guk horrentzat lan egin behar dugu. Lehen ere egin gendun, orain ere egin behar dugu. Baina industri hori kontrolatu behar da, gu nolabait babestu behar gaitula baita. Ez eztabaida eta makarrik. Ekonomikoki ere. Administrazioak lan, oain oso modan dago, nola esaten da zeharkako, lan... Sinergiak edo kolaborazioak. Bai, kolaborazio, zabalak behar ditugu. Ez da nekazaritzari lora horri usai eginez beti lora hori ez dugu salbatuko. Jardin baratza hori landu egin behar dugu. Eta gure jardin baratza die, industria, lehengaiak, turismoa, gure administrazioa, gure baserritarrak hori zaintzeko ez dago txapelik eta mantarik. Ez da bai da eta hortik jorratu, bide hortatik. Hori izango da gure subirautza. Elikagai subirautza oinarri hartu eta zaindu azten jungean ikuluak eta horiek nola remodelatu, baino pixka bat zentzuz, jokatuz, bai agroekologiaren gaia landu, bai ikusi bertako sukalde, bertako elikagaiak, bertako eskolak, umeek, edadeko jendea nola zaindu, lehen sektoretik. Horrek ikaragarrizko aurrerapen emango digu herri bezala. Osasunean irabazi ingoen duke, eta biodibertsitate
pertsona, lur eta ganaduen artekoa izango litzeke zoragarria. Ne zentzu hortan hau, eta debate hori faltan ikusten dut. Eskerrik asko, Alberto, erantzunagatik. Ez horregatik.